Jurzalen hasi da gaur Mugak Euskadiko Arkitektura Bienalaren 5. edizioa eta Leslie Loko arkitekto ganar eskoziarra inaugurazio hitzaldi batekin estreinatu da. Jaialdiaren aurtengo gaia utopiak dira eta 12 artisten lanez osaturiko Utopia erakusketa nagusia izango da. Sarrera doakoa da eta Euskal Autonomia Erkidegoko 3 hiriburuetan hainbat lan izango dira ikusgai. Bienalak azaroaren 14 arte iraungo du. Gaur goizeko 6etan bere lanpostura zihoan pertsona bat atxilatu dute Espainiako poliziak. Sanferminetako txupinazoan egindako aldarri politikoak leporatzen dizkiote eta udaletxe plazara Israelgo estatuaren aurkako pankarta bat sartzen saiatzea. Poliziak ez du bestelako informaziorik gehitu ez da atxiloketaren arrazoirik eman ere. Aste azkeneko goizaldean Global Summit flotillako azken 2 ontzidi eraso zituzte Israelgo armadakoek, Conscience eta Thousand Madleseko voluntarioak txiot espetxera bidali dituzte, Negeben basamortuan hain zuzen. Aktivisten abokatuen esanetan soldadu israeldarrengandik eraso fisikoak jasan dituztela adierazi dute. Plataformako gainontzeko voluntario guztiek erbesteratuak izan dira. Gabon guztioi eta ongi etorri urriaren 9 albistegira. Israelen eta Hamasen ordezkaritzak 3 egunez egon dira Donald Trumpen Gazarako proposamena negoziatzen. Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak berak goizaldean jakinarazi du aldeak ados jarri direla eta bake planaren lehen fasea onartu dutela. Dena den, Gernika Palestina deialdi herritarrak gogorarazi nahi izan du palestinarrei dagokiela euren etorkizuna erabakitzea. Xabi Alo. Gernika Palestina deialdi herritarrak Gazarako sueten berehalakoa eta mugagabea eskatu du eta jendarteari dei egin dio Palestinaren aldeko neurriak indartzeko eta era berean Israelen isolamenduan sakontzeko. Ildo beretik iragarri dute hilaren 15erako burrunbak eta mobilizazioak deitu dituztela Euskal Herriko udaletxe atarietan, Palestinarekin konpromisoa, stop genozidioa, haustura Israelekin orain lelopean. Eta azaroaren 15erako kale jira antolatu dute Euskal selekzioak eta Palestinak elkarren aurka jokatuko duten partidaren aurretik. Israelek eta Hamasek bake akordioaren lehen fasea sinatu dutela jakinarazi du Donald Trumpek sare sozialetan, bi aldeek eta nazioarteko bitartekariek ere berretsi dute akordioa eta Netanyahuk egun handitzat jo du gaurkoa. Horiek horrela eguerdiaz geroztik suetena indarrean da Gazan, Hamasek ondorengo egunetan askatuko ditu 58 baitu israeldarrak bizirik eta hilotz daudenak, era berean Israelek 2000 preso palestinar utziko ditu aske eta tropak adostutako lerrora erretiratuko ditu. Hamasek bere aldetik gerrari amaiera emateko ituna dela dio eta Gazako gobernuak biztanleei eskatu die oraindik ere tentuz ibiltzeko. Antonio Guterres Nazio Batuen erakundeko idazkari nagusiak bi aldeei akordioa betetzeko eskatu die eta hildo beretik prest agertu da Gazara laguntza bidali eta lurraldea berreraikitzeko. Bien bitartean Gernika Palestina deialdi herritarrak gogorarazi nahi izan du palestinarrei bakarrik dagokiela euren herrialdearen etorkizunari buruz erabakitzea. Beti ere azpimarratuko dugu eta gaur inoiz baino gehiago palestinarrei bakarrik dagokila berien herrialderen etorkizunaren eskubidea eta norabidea erabakitzea. Eta uste dugu hori baitere garrantzitsua dela azpimarratzea, azkeneko astetan izaten ari ditugun berrien harira, elementurik tronkalena justo ekuaziotik baitere askoz ere urrunago kokatu izan dituztelako zenbaitzuek. Berehalako sueten mugagabea lortzean fokua jartzea garrantzitsua dela dio deialdi herritarrak eta nazioarteko komunitateari dei egiten dio Palestinaren aldeko neurriak indartu eta Israelen isolamenduan sakontzeko. Beharrezkoa daukagu baitere interpretatzen jarraitzea nazioarteko komunitateari. Eta Palestinaren aldeko neurriak
jarraitzea edo gutxinez martxan jartzea ezinbestekotzat jotzen ditugu. Beharrezkoak diren giza hondamendi horreri heltzeko neurriak jarri behar direlako. Giza hondamendi horreri, giza laguntza bideratzeko ezinbesteko bideak jorraitu behar direlako. Eta neurri berean baitere, eta ikusi dugu azkeneko asteetan eta hilabetetan, presio sozialek efektiboak eta garrantzitsuak direla, eta presio sozialek ahalbidetzen dutela Israel isolatzea, Israel isolatua egotea munduaren aurrean, eta beraz, beharrezkoa diren harreman diplomatiko, ekonomiko eta merkantil guztiak etetea eta Israelekin ditugun harreman guztiak apurtzea. Izan ere, azken 2 urteetan Israel gauzatzen ari den genozidioak ondorio larriak utzi ditu. Israelgo aire erasoek familia osoak hil dituzte beren etxeetan. Janari bila zebiltzan 2000 pertsona baino gehiagok galdu dute bizia. Haurtxoak hain daude desnutrituta, ezen jaiotzean baino gutxiago pisatzen baitute. Laguntza taldeek hilabeteak eman ondoren elikagai krisien munduko autoritate nagusiak abuztuan esan zuen Gaza hiria gosetean erori zela. Egoera salatzeko eta Palestinarekiko elkartasuna adierazteko, hilaren 15erako Euskal Herriko udaletxe atari guztietan burrunbak deitu ditu arratsaldeko 7:00 bat egin du halaber sindikatuek deitutako lanuzteekin eta Euskal Selekzioaren eta Palestinaren partidarekin. Gainera egun horretarako kale jira iragarri du Bilboko kaleetan. Kakitzat koordinatzaile antimilitaristak elkarretaratzea egin du gaur Bilbon Carlton hotelaren aurrean. Salatu dute bertan euskal industria militarrari buruzko mahai ingurua egin dela eta hizlarietako bat armamentu enpresa nagusietako bat izan dela. Kakitzat koordinatzaile antimilitaristak elkarretaratzea egin du Bilbon Carlton hotelaren aurrean. Jakinarazi dutenez, bertan euskal industria militarrari buruzko mahai ingurua egin da, eta islarietako bat armamentu enpresa nagusietako bat izan da, SAPA. Kakitzateko kideek prentsa oharrean ohartarazi dute SAPak Israelgo armadarekin milioika euroko negozioak dituela, eta beste enpresa batzuekin batera, gaur egungo gerra testuinguruan armak salduz aberaztea erabaki dutela, errugabeen sufrimenduaren eta heriotzaren kontura. Gogorarazi dute halaber euskal armamentu enpresek harremanak dituztela Israelgo estatuko industria militar nagusiekin. Zehazki ekoizpen militarrean 206 euskal enpresa aritzen direla nabarmendu dute, eta Euskal Autonomia Erkidegoak urtero 6.000 milioi euro fakturatzen dituela. Azpimarratu dute Eusko Jaurlaritzak aurrekontuen bidez 100 milioi euroko diru laguntza ematen diola gerraren industriari. Testuinguru horretan azaldu dute Mikel Torresek 2023an hezkuntzaren, etxebizitzaren, gizarte zerbitzuen eta prestazioen arloko aurrekontuak murriztearen aldeko apustua egiten zuen bitartean, euskal arma fabrikei milioi euroko diru laguntza ematea erabaki zuela. Ostegun honetako goizean emakume bat eta haren 2 seme-alaba adingabeak etxegabetu dituzte. Espainiako poliziaren esku hartzeak tentsio uneak eta hainbat zauritu utzi ditu. Arratsalderako elkarretaratzea deitu dute, etxegabetzeen aurka eta gaur jasandako errepresioaren aurka egiteko eta familiarentzat alternatiba duina exigitzeko. Burlatan ostegun goizerako emakume baten eta bere 2 seme adingabeen aurka ezarrita zegoen etxegabetzea gauzatu da. Iruñerriko etxebizitza sindikatu sozialistak, Arituk eta Berriozarkopak etxegabetzari aurre egiteko deialdia luzatu zuten goizeko 9:00. Hala ere, hainbat pertsona goizeko 6etan agertu dira eta San Francisco kaleko 6. zenbakiko portalean ipini dira. Espainiako polizia modu bortitzean eta kolpeka goizeko 7 aldera bertaratu da eta jendea portaletik kanporatu du. Segituan kalea moztu dute eta hainbat zauritu utzi dituzte. Segizio judiziala 10:00 deitua zegoen, eta minutu batzuk lehenago beste tentsiunea bizi da. Poliziak pipergasa gazteen aurka bota du eta beste zauritu batzuk utzi ditu. Azkenean sarraiagileek eta polizia indarrek lagunduta 10 aldera lortu dute etxera sartzea. Emakumeak sindikatuko bikiderekin etxea utzi du eta udaletxera gerturatu da arduradun politikoekin hitz egitera, alternatiba bat bilatu nahian.
Bertaratutako jendea udaletxera gerturatu da ere, babesa adierazteko eta presioa sartzeko. Ondoren, alternatibarik ez dioten ez eskaini, zerbitzu sozialetara joan dira. Etxegabetze egunera heldu gara eta ez dago alternatiba erreal bat mahai gainean. Orain ere esan digute gizarte zerbitzuekin, ea zerbait ateratzen den, baina benetan ez dakigula ze baldintzatan bizi beharko duen orain Meriamek bere bi seme-alaba txikiekin. Hor nabarmentzekoa da, bai Burlatako udalak, bai Nafarroako gobernua osatzen duten alderdiek, etxebizitza legea Espainiar Estatuan, moratoria eta horrelako legeak sustatu dituztela, eta lege horiek diote etxebizitza alternatiba bermatzeko eskumena, udalena eta instituzio autonomikoena dena, horrelako etxegabetze prozeduretan. Eta gaur-gaurkoz, esan bezala, etxegabetze egunean bertan, eta etxegabetzea exekutatuta, ez dago benetako alternatiba erreal bat mahai gainean. Gehitu dutenez, agian hoteleko logela bat eskainiko diote familiari, naiz eta hotel horren egoera zein den ez dakiten dagoeneko. Egoera honen aurrean arratsalderako elkarretaratzea deitu dute presio egiteko eta familiarentzat alternatiba duin bat lortzeko. Ingurumen arloan Gurasos elkarteak jakitera eman du. Donostiako epaitegiak enpresa batzotako 17 zuzendari eta teknikari ikertu gisa deklaratzera deitu dituela azaroaren hasierarako. Arkaitzerrekako errekan egindako isuri toxikoengatik ingurumenaren kontrako ustezko delituak egotzita. Zubietako erraustegiarekin zerikusia duten 17 zuzendaritza kargudun eta teknikarik Donostiako epaitegian deklaratu beharko dute azaroaren 4, 5 eta 6 ikertu gisa. Arkaitzerrekako errekan egindako isuri toxikoengatik ingurumenaren aurkako ustezko delitua egotzita. Gurasos elkarteak emandu zitazio horien berri. Inputatuen artean Ekondakin eta Ekobal enpresetako zuzendariak daude, erraustegiaren emakiduna eta operatzailea, baita obra ziurtagiriak eta aktak ematen dituzten teknikariak ere. Ez da Gipuzkoako hondakinen kontsortzioko inorra aipatu eta horren aurren Gurasosek dio ikertu horiek deklaratu arte itxarongo dutela eta gero hasiko direla lanean arduradu nagusi horiek ere ikertuak izan daitezen. Gertakariak 2022ko uztailean izan ziren, aipatutako erraustegitik Arkaitzerreka errekara isurketa kutsatzaile bat egin zenean, Usurbil parean. Adierazi duten zitazio judiziala peritu txosten batean eta Guardia Zibilaren ingurumeneko unitate zentral operatiboak egindako atestatu batean oinarritzen da, epaitegiak berak eskatuta Gipuzkoako ingurumen fiskaltzak eskatuta. Peritu txosten horren arabera lixibiatuen isurketa jarraitua egin zen, ingurunarentzat arriskularria dakarten konposizioak zituztenak. Gurasosen arabera likidoak eta lixibiatuak sortze eta hobi eta kanal desberdinetan estankotasunik ez izatea egiturazko arazo iraunkorra dira erraustegiaren instalazioetan, eta eraberean kutsadura iturri larrietakoa dira lurtan eta inguruko uretan. Horren adibidetza dituzte lixibiatuak eta loiak bidaltza Ekofertek Artaxoan duen Nafarrako instalaziora eta Bilboko Saderrera, edo likido kutsakor horiek Zurriolako hondartzaraino desbideratzea Loiolako uhatik igaro ondoren. Gurasosen agerraldiaren ostean Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak salatu du Gurasosen salaketek obsesio eta jazarpen politiko argia dutela. Izan ere adierazi du Guardia Zibilaren txostenek argi utzi zutela ez zegoela inolako toxikotasunik ez da irregulartasunik ere. Erraustegiaren testuinguruan hainbat auzi dira epaitegietan, Gurasosek dio 32 pertsona ari direla ikertzen. Aiaraldea komunikabideko kazetari bati eraso egin diote desokupazio enpresa bateko kideek Luia Ondon. Komunikabideak jakinarazi du irudiak grabatzen ari zela gertatu dela erasoa eta dagoeneko salaketa jarri duela. Aiaraldea komunikabideko kazetari bat erasotu dute desokupazio enpresa bateko kideek. Hala jakinarazi du komunikabideak asteazken arratsaldean. Azaldu dutenez, desokupazion legal enpresa Luiandora hurbildu da etxe bat legez kanpo usteko asmoz. Bertaratutakoek adierazitakoaren arabera etxera indarrez sartu eta barruan zeuden lagunak kanporatu dituzte. Aiaraldea komunikabideko kazetari bat han egon da eta irudiak grabatzen ari zela enpresako kideek mugikorra bota eskua zapaldu eta mehatxuak egin dizkiotela salatu du komunikabideak.
Gertatutakoaren harira, kazetariak dagoeneko salaketa jarri duela ohartarazi dute. Gauzak horrela Ertzaintza eta Laudioko udaltzaingoa hurbildu dira. Agintariek baieztatu dute desokupazio enpresa bat egon dela Lujandon, baina ezin dutela informazio gehiagorik eman, jakinarazi dute. Operazioak irekita jarraitzen duelako. Ez da lehenengo aldia halako enpresa bat Aiaraldera hurbiltzen dela. Zehazki maiatzean ama desokupa enpresa Amurriora joan zen etxegabetze bat gauzatzera. Hala ere herritarrek emandako erantzunari esker herritik alde egin behar izan zuten, etxegabetzea aurrera eraman ezinik. Komunikabideak gogorarazi du horrelako enpresen jarduna legez kontrakoa dela eta azpimarratu dute enpresa hauek prozedurak azkartzen dituztela legez kontrako tresnak erabiliz. Oiartzungo Pago Arte elkarteak Euskal Eskultura bizirik proiektua egin du, eta ura larun batean aurkeztuko dute. Egun horretan, Oiartzunen bertan, eskultura garaikideko 2 erakusketa inauguratuko dituzte eta 3 asteko iraupena izango du bakoitzak. Gainera, herriko gazteenek zaborretatik bildutako elementuak erabilita eskulturak eraikiko dituzte. Eskulturak harreman estu eta berezia du antzinatik Euskal Herriarekin, horixe bera islatzen du Oiartzungo Pago Arte elkarteak eginiko Euskal Eskultura bizirik proiektuak. Urriaren 11an aurkeztuko dute elkarteko kidekin eta eskulturgileekin egoteko aukera izan dugu. Hau sortu du edo horren atzean dauna elkartea Pago Arte, berez Pago Arte bere tradizio handia dauka Oiartzunen, baina gero 10 urte ekitaldi pila batera guztakoak egitetik pasa zen, tarte bat egon zen, eta bain berriz ere martxan jarri dugu, Pago Arte. Euskal Eskultura bizirik izena jarri diogu batik bat, Euskal Eskultura, edo eskultura berez ere rebindikatu nahi digulako. Eskatu nahi dugu pixka bat presenteago egon dedin, zatik daukagun referentzia dira Txilidarenak, Oteiza, Mendiburu, eta horiek garrantzitsuak izan ziren, Euskal Kulturaren parte gure kurrikulunean sartuta daude, baina handik 35 urte pasadia eta hemen lan asko egin da eskultura aldetik eta ez da ezagutzen, gutxi ezagutzen da. Are gehiago emakume eskulturen lanak. Eta guk pixka bat Euskal Eskultura bizirik izena pixka bat hortzitik joa. Badagola Euskal Eskultura garaikidea oso garrantzitsua, Europa behintzat nahiko ezaguna egiten nahi dena, eta guk nahi genuna pixka bat harrira jetxi eta jendeari ulertarazi edo lagundu ulertzen zer den arte garaikidea eta pixka bat hurbildu, ez? Ez da besteik gabe erakusketa bat eta ja. Hemen egunetan ekintzak egingo dira, bai gaztetxoekin, bai helduekin eta irakurketak egingo dira. Urriak 17 atxaldian, 5:00 hemen, Arizmendian bertan, herriko haurtsuakin edo ingo dugu eskultura sortze tailer bat, ez? Orduan, herriko 6 gaztetxo bildu ditugu, eta bildu dugu berrerabiltzeko materiala, eta material horrekin sorkuntza prozesu batean jarriko ditugu, batzuk kartoiaren inguruan, beste batzuk gehiago igual plastikua eta jostailu zaharrak eta hirugarrenak aurkituko duen beste material guzti horrekin eta jarriko dira 3 bikote eskultura sortzen, ez? Behaiekin dauenek alkartu geha, materiala ikusi dute, behaidia beraiek ere ja pentsatzen zen material gehitu dezaketen beraiek dakaten horreri, eta ingo dugu deialdi ereki bat, edozein etorri dateke ikustea, eta momento batean ere edozeinek lagun dezake artistatxo horiei, lagundu diezaieke, inguruan dakan material hori, txertatzen edo aipatzen, nik hau hemen jarriko nuk edo hemen edo. Eta gero, saiatuko geha 3 eskultura horiek lotzen, nahi badute gaztetxo horiek, oial zatilakin, kable zatilakin, eta lotura bat ematen 3 eskultura horiek, ez? Euskal Eskultura bizirik proiektua 2 espaziotan banatu dute. Urriaren 11tik azaroaren 2 San Juan Kaperan eta Arizmendiena kolorategian ikusgai izango dira 15 eskultoreren obrak, eta artean Pablo Zuriarrain 2 eskultura daude. Katea hau atea zen, ez da normala nik egitea, kanpoko eskultura. Gehiena barrurako, eta egurrakin, eta burniare bai. Bino betik inakan asmoa kanpoan nola jartzeko, eta hau egina dago polisterrakin. Eta kolorioi atera nun, zeatikan askotan oso serio hartzen dugu guk egiten dugu lana.
iruditzen zaigu hoi dela importantiena, hoi zer jo behar dula. Eta hemen nahi nun hortikan irten. Horren izena jarri nion lotura. Zeratikan lotura bat bai da, ez? Eta araberian askatasuna batekin. Bakotxa bihar dugun askatasuna hori, ez? Pablo Zuriarrainen obraz gain Uxue Lasa, Antxon Mendizabal, Ainara Lasa, Inigo Aristegi, Idoia Beratarbide, Juan Aizpitarte, Lere Sainz de Aja, Guillermo Olmo, Onintza Etxebeste, Mikel Barrero, Blanca Sagasti, Javier Pérez, Belen Moreno eta Lorentxo Garmendiaren eskulturak ere ikusgai izango dira. Euskara, euskaldunak eta Euskal Herrian ardatz dituen eragile euskaltzalea da Euskal Herrian euskaraz. Euskaldun eleanitzez osatutako Euskal Herri euskalduna eraikitzea du helburu taldeak. Intza Gurrutzaga Euskal Herrian euskarazko kidearekin elkartu da Hamaika Telebista. Euskal Herria erabat euskalduntzea du helburu Euskal Herrian euskaraz taldeak. Hainbat dira azken urtean egin dituzten ekintzak. Iazko abenduaren 3an Baionako epaitegietan eginiko pintaketa, euskaraz bizitzeko Euskararen Errepublika leloa zuen mobilizazioa, Osasunarre eta euskalduntzeko sortu duten manifestua, argi dago duela 45 urte sortu zen elkartea eta honen helburuak bizirik daudela. Gaur egun dago, orain 5 urte baino dezente indartsuago, baina egia da ditugun erronkak ikusita jarraitu beharko dugula indartzen, ahalik eta euskaltzale gehien Euskal Herrian euskarazera batu dadin sustatzen. Izan ere, badakigu Euskararen gaur egungo egoera, Euskaldunon gaur egungo egoera zein zaila den. Egunero topatzen ditugu euskaraz bizitzeko ezintasunak, toki batzuetan gehiago beste batzuetan baino, baina Euskal Herriaren osotasunean gaur egun ez daude baldintzak euskaraz bizitzeko. Eta horrez gain, badugu gainera oldarraldi bat, gure eskubideen kontra ari dena, eta bi estatu zapaltzaile une oro oztopatzen diguna euskararen normalizazio prozesua aurrera eramatea. Ez dira gutxi egunerokoan herritarrek euskararen kontra dituzten jarrerak. Zalantzari gabe erantzun behartzaile horrelako erasoei, esaterako Tolosan egin genuen elkarretaratzean ere berdina zen, ez? EH-ko kidei egindako eraso horri erantzun zuzen bat ematea. Apirilean egintzena ere, berdin, ez? Ez zigute epaitegian euskaraz deklaratzen uzten, beraz, horri erantzuten diogu. Beraz, garrantzitsua da kalera ateratzea, erantzunak gainera saiatu behar dugu lortzen individualetik kolektiborako jauzia egiten. Norbanako bati egite baldin bazaio ere eraso hori kolektiboki erantzun, azkenean ez delako norbanako bati egiten zaion eraso huts bat, da Euskaldunon kolektibo osoari egiten zaion eraso bat, eta esaterako Bilboko hostelean Lapurdiko eskola bati zerbitzua euskaraz ukatu izana, horrek jarraipena izango du eta ez da bakarra, ez? Euskal Herrian euskarazek azken aldian jorratu dituen ekintzei dagokionez, Osasunarre eta euskalduntzeko kanpaina egin dute besteak beste. Aintzat osasungintza euskalduntzeko mugimendua jarri zen gurekin harremanetan, zerbait egiteko beharra ikusi zutelako, hain justu bazeudelako bestelako sindikatu batzuk eta komisiones UGT eta horrelakoak lehen aipatutako diskurtsoiek zabaltzen, nolabait kontra jarriz hizkuntza eskubideak, lan eskubideak, hizkuntza eskakizunak gehiagizkoak direla adieraziz, eta hor ikusten zen behar bat erantzuteko eta bestelako diskurtso bat plazaratzeko. Eta beraz, haiekin batera sinadura bilketa bat jarri genuen martxan, 500 sinadura osasun profesional lehen 500 sinadura jaso genituen, eta aldarrikapena azkenean da osasungintza euskaldundu behar dugula, eta ez soilik bai bertako langileen euskaraz lan egiteko eskubidea bermatzeko eta pazienteen osasunarra eta euskaraz jasotzeko eskubidea bermatzeko, baizik eta horrez gain kalitatea bermatzeko.
Tinder Euskal Herriko gazteak saretzeko tresna ere aurkeztu dute duela gutxi. Proiektua Gazte Euskaltzalen sarearekin batera landu dugun proiektua izan da. Izenak bestelakorik pentsarazi badezake ere ez da maitaleak sortzeko plataforma bat. Euskal Herriko gazteak saretzeko egitasmo bat baizik, eta helburua da Euskal Herriko txoko desberdinetako gazteak batzea. Eta batu bai euskaratik eta euskaraz. Batura horiek egiterako garaian kontutan izango dugu gazte horiek nongoak diren, eta helburua da ipar eta hegoaldeko gazteen arteko harreman horiek sustatzea, eta baita ere eremu soziolinguistiko desberdinetako gazteak. Eta helburua da gazteak saretzea eta horrekin batera kontzientzia linguistiko hori hartzea, Euskal Herrian dagoen egoera anitz horren jabe egitea, eta gero baita ere nazio ikuspegi hori lantzea, Euskal Herria osatzen duen 7 probintzio horren nazio ikuspegi hori sustatzea. Gu hor egongo gara laguntzeko eta bide lagun izango gaituzte, baina helburua da beraiek sortzea egun hori, eta egun horrek bi oinarri nagusi izatea. Alde batetik lanketa euskaltzalean sakontzea, eta pixka bat ideia teorikoagoetan, eztabaidak, elkarrizketak, mahai-inguruak horrelako formatoko zerbait egitea, eta gero horrekin batera aisialdia. Eta aisialdian izan liteke futbol txapelketak, kontzertuak, bingo musikatuak, pixka bat bi hildo horiek uztartzeko, eta baita ere harreman horiek euskaratik eta euskaraz sortzeko modu informal batean, eta askotan modu formalean ematen diren harremanak izanik, euskara eremu horretara ere igaro dadila. Aurrera begira, borrokarako mezua zabaldu du Gurrutxagak. Datorren urtea ere potentea izango da. Irudikatzen dugu kaleko mobilizazioak ez direla faltako, kalera aterako garela, uste gulako oso garrantzitsua dela euskeraren auzi hau kalean ikusaraztea, eta zentzu horretan Euskalgintzak ere deitu du abenduaren 27-ako hemen Bilbaoarenan ekitaldi bat. Beraz, hori ere izango dugu tartean, eta gero Euskaltzale Independentiston topaketaren 2. edizioa ere datorren ikasturtean egitea aurre ikusten dugu. Beraz, jarraituko dugu kaleak astintzen, kontzientziak astintzen eta lanean. Uste garrantzitsua dela esatea gaur egun gauden egoera kezkagarri batean gaudela, baina horrek ezin gaituela eraman etsipenera edo desaktibaziora. Borroka ez dagoela galduta, borrokan jarraitzea dagokigula, guztia daukagula irabazteko, beraz esparru guztietan egin ditzakegula aurrera pausoak. Norbera hasi daitekela bere burutik bertatik aldaketa horiek eragiten, horrek gero inguruan askotan ez gara kontziente, baina inguruan izugarrizko eragina dute, eta gero norbanakotik alden neurrian kolektiboki antolatzea, eta zentzu horretan Euskal Herrian euskarazek eman lezake aterpe bat eta babes bat kolektiboki ekintza desberdinak egin ahal izateko. Beraz hori, norbanako mailan aktibatzea eta kolektiborako jauzia egitea daukagun egoera honi buelta eman ahal izateko. Gaurkoan, Sua taldaren loratzen abestearekin amaituko dugu albistegia. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte.